Bueno, segurazki gerturatu baldin bazarete da interesa daukazuelako hitzaldian eta agian estitxuren ibilbidea ezagutzen duzuelako, baina hala eta guztiz ere, ongi etorria emateko sarreratxo bat emango dugu, bere ibilbidearen inguruan, berak orain arte egindako gauzen inguruan, zure baimenarekin, bai. Bueno, pues Estitxu Jamor Lomas, 1987an jaio zen Gasteizen, Euskal Herriko Unibertsitatean Fisikan lizentziatu zen 2010ean, eta 2014ean Zigna Nogune Ikerketa Zentruan burutu zuen doktoretza, Felix Casanova eta Luis Huesoren gidaritzapean dagoen nanogailuen taldean. Bertan, industria mikroelektronikoan aplikazio zuzena duen espintronikaren arloan aritu zen, eta 2014an ere zientzia divulgazioko KAF Elujarrek banatzen dituen sarietan, Estitxuk aipamen berezia jaso zuen divulgazio artikuloen sailean. Gaur egun, ikerketan jarraitzen du, ikerketa egiten du, baina espintronikatik haratago edo hori utzita krisi energetikoa du helburu ikerketa horretan Estitxuk. Eta Arabako Kampuseko Farmazia Fakultateko irakaslea da, Ekopol disiplina anitzeko ikerketa taldeko kidea ere bada, Ekopolek helburu du krisi ekologikoa eta energetikoari begiratzea, baina ikuspegi kritiko batetik, zer eta nolako soluzio posiblek aztertzeko asmoarekin. Bere ibilbideari jarraituz, Estitxuk hortzi akizu gardokirekin batera lehen aldiz kalkulatu du auzo baten aztarna energetikoa. Auzo hori zein da eta Errekale hor hemen Gasteizko auzo komunitario eta autogestionatua izan dute aztergai. Baina zer da aztarna energetikoa? Zenbat balio du gureak? Zeintzuk dira gure bizimoduaren ondorioak lur planetan eta bertako gainerako biztanleengan? Posible alda bizitza duin bat izatea planetaren mugak errespetatuz? Galdera asko, ez dakit Estitxuk izango dituen hoien guztien erantzunak, baina gutxienez hausnarketa hori egiteko eta zuk ikertu duzun horren inguruan eta zure hitzaldia den gure aztarna energetikoa eta bere ondorioak entzuteko gaur bildu gara urriak 10 dituen honetan. Estitxu, ongi etorri, eskerrik asko, zurea daitza eta gero aukeran galderak ere piztuko zaizkigu seguru. Mila esker, ongi etorri. Mila esker, eskerrik asko Josune aurkezpenagaitik. Ni jeitsi egingo naiz, oso formala iruditzen zaidalako hemen goian egotea. Prestatu dut ordu bete inguruko aurkezpen bat, ez gara asko, orduan ez dakit, nahi baduzu zer komentatu, edo zer oso astuna bada, edo dena delakoa, igual moldatu daiteke. Mila esker gerturatu zaretenei, eta mila esker ere Ignacio Aldekoa kulturretxeari onbidapen hau eskaintzegaitik. Aztarna energetikoaren inguruan hitz egingo dut, hori izan baita nire azken urteetako ikerketaren gaia, baina erabiliko dut ere pixkat aitzakia moduan egungo eredu ekonomikoa eta egungo eredu energetikoaren inguruan hitz egiteko, eta gero denon artean hausnartzeko, eta pixkat Josunek aipaturiko galderei igual denon artean ere erantzun bat ematen saiatzeko. Lehenik eta behin igual aipatu nahi dut, zergaitik den niretzako hain garrantzitsua energiari buruz hitz egitea, eta zergaitik den relevantea eredu ekonomikoa, gizartea, errealitatea, energiaren ikuspegitik aztertzea. Azkenean, energia oso lotuta dago gure ereduarekin, gure eredu ekonomikoak bilatzen du besteak beste hazkunde ekonomikoa urtero, berrietan esaten digut barne produktu gordina 1,2, 1,3 hazi egin dela, hori berri onak dira, enplegua sustatzen duelako, ekonomia hazten delako, eta horretarako energia kontsumitzea beharrezkoa da. Azkenean ekonomia hazten delako produkzioaren bitartez, zerbitzuen bitartez, eta horretarako energia erabili behar da. Berdin dio, ze aktibitate ekonomiko den, berdin dio ospitale batean ematen den aktibitate ekonomikoa den, edo armak ekoizteko aktibitate ekonomikoa den, guztiek bilatzen dute barne produktu gordina haztea, maksimizatzea hori delako ona, hori delako sistemak bilatzen duena
berez, hemen ikusten da grafiko batean, energiaren erabilera, herrialde ezberdinetako barne produktu gordinaren menperduan ikusten da, nola harreman lineal bat daukaten, bata bestearekiko proportzionala den. Vale. Bueno, bestetik, energia oso garrantzitsua izan da, gure eredu ekonomiko kapitalistaren sorreratik bertatik. Azkenean, eredu kapitalista nolabait oinarritu zen jatorrizko metaketa horretan, lurrak, lur komunalak privatizatze horretan, gorputzak nolabait ere privatizatu eta gorputzetaz jabetze horretan, adibidez kolonialismoaren bitartez nola jabetu ginen esklabuen gorputzetaz, edo nola emakumeen gorputzak edo nola emakumeen lana doainik ere erabili zen sistema horren mesedetan, baina niretzat ere oso relevantea da zelan eragin zuen erregai fosilen jabetzak eredu kapitalista horretan. Hainbat autorek esaten dute, bere momentuan eman zela kombinazio perfektu bat, logika kapitalista, arrazionalismoa, hortxe gaur egungo zientzia modernoaren ideiak, industrializazioa eta erregai fosilen artean. Ze, azkenean, erregai fosilen aurkikuntza hori gabe, hazkunde ekonomikoa ematen zen hasierako kapitalismo horretan, baina hazkunde ekonomiko hori mugatuta zegoen energia biotikoek eskaini altzutenera, lan indarrak eskaini altzuenera, eman altzuenera, edo haiz energiak, eguzki energiak, ibaien errota baten energiak ematen zuenera. Eta hor lortzen zen hazkundea oso txikia zen, 0,2, 0,3ko hazkundea zen. Erregai fosilak aurkitu zirenean aldiz, hazkunde hori 2, 3ra pasatu zen, gaur egun referentziatzat daukaguna. Azkenean erregai fosilek ahalbidetu zuten nolabait denboraren eta espazioaren beste pertzepzio bat, eta horietatik deskonektatzea nolabait esatearen. Azkenean, bere garaian hiri batek ezin zuen nahi beste hasi, beharrezkoak baitzituen errekurtso batzuk, beharrezkoa zen igual ibai baten ondoan egotea, edo baso baten ondoan egotea bertatik egurra eskuratzeko, garai hartako industriarekin gauza bera, baina erregai fosilek ahalbidetu zuten, ez dut aipatu ere, urtaroen araberakoa zela ere eskuratu ziteken energia, baina erregai fosilek ahalbidetu zuten izan zen, mendeetan zehar lurrazpian metatutako energia hori, posible zen batean etengabe erabiltzea, posible zen garraiatzea, eta orduan sortu ziren fabrikak, horrelako espazioak, 24 orduz, 7 egunetan zehar, urte osoan zehar, energia hori kontsumitu zezaketenak produkzio hori handitzeko, eta horrela hazkunde ekonomiko hori handituz, gaur egungo eredu moderno hau sortu zen momentu horretan. Eta ordutik, erregai fosilen kontsumoak goruntze egin du esponentzialki. Energiaren kontsumoak goruntze egin du esponentzialki, baina batez ere oinarritu da erregai fosilen erabileran. Hemen ikusten da energiaren kontsumoa urteetan zehar, hemen izango genuke industrializazio garai hau, eta gaur egungoa, eta hemen ikusten da zelan izugarria ziren. Populazioa ere hasi da esponentzialki ordutik, baina energiaren erabilera 20 bider edo handitu den bitartean, populazioa handitu da, jadanik igual 8 bider, 8.000 milioi pertsona daude ia planetan, baina horrek esan nahi du, pertsona bakoitzak daukan energiarekiko sarbidea ere handitu egin dela. Eta batez ere, kontutan hartzen baldin badugu, zeintzuk garen energia gehien erabiltzen dugun biztanleak, iparralde globalean kokatuta gaudenok garela, pentsa zenbat handitu den ere, guk erabiltzen dugun energia kantitatea. Energia relevantea da, eta erregai fosilak, batez ere relevanteak dira. Hemen ikusten dugu 2019an kontsumitu zen energia primarioa munduan, hau da pertsona eta urteko balioa, gero ikusiko dugu, igual konparatuko dugu gero beste balio batzuekin, horrela igual bere horretan ez digulako ezer esaten, baina hemen ikusten dugu proportzioa, da ikusten dugu 1,31 petrolioa, 27 ikatza, 23 gas naturala, nuklearra, uranioa, 1,5, orduan ikusten dugu
proportzio handiena 85% baino gehiago erregai fosiletatik datorrela, eta bakarrik askoz proportzio txikiagoan berriztagarriak. Eta zergaitik dira erain relevanteak erregai fosilak eta, zehazki, petroleoa. Jadanik aipatu dugu pixkat zergaitia, ez? Baina, esan dugu, ez? Bere eskuragarritasuna erritmo naturalekiko independientea da, hor lurrazpian dagoen energia bada edozein momentutan erabili dezakeguna, erraz metatzen da, erraz garraiatzen da, ez da korrosiboa, likidoa da, ez da degradatzen, oso erosoa da, asko petrolioa erauzi dezakegu Afganistanen eta garraiatu Europara oso errex, orduan lehen aipatu dudan deslokalizazio hori ere ahalbidetzen du, ez? Energia itzulera tasa altua du, gero azalduko dugu hobeto kontzeptu hau, baina energia itzulera tasak adierazten duena da zenbat energia behar dugun energia lortzeko, alegia petrolio barril bat inbertitzen baldin badugu eta 100 barril lortzen baditugu bueltan, energia itzulera tasa oso altua da, eta kalitate honeko energia da, hori gertatzen da, edo behintzat gertatzen zen petrolio konbentzionalarekin, eta dentsitate energetiko altua du ere bai. Kantitate altuan dago edo zegoen eskuragarri, eta oso erabilera anitzak ditu. Osea, errefinatu dezakegu, erregai asko ematen digu, ez? Osea, gasolina ematen digu, diesela ematen digu, kerosena ematen digu, eta energiarako, erabilera ez energetikoa duten beste produktu batzuk ere emate izkigu, merkea da edo merkea zen, eta batez ere, gaur egun igual zaiena izango dena aldatzen da petroleoan oinarrituriko azpiegitura itzela daukagula. Orduan, gero ikusiko dugu, baina berriztagarriak erabili nahi baditugu petrolioaren ordez, azpiegitura guzti hori goitik bera aldatu beharko dugu. Baina, jakingo duzuenez, hemen zaudetelako, petrolioa eta orokorrean erregai fosilak bere maksimora iristen ari dira. Marion Hubert, geologo estatubatuarrak aurre ikusi zuen zer gertatuko zen petrolioaren produkzioarekin, ikusiz petrolio putzu individualekin gertatzen zena, nola momentu batean hasieran euren produkzioa oso askar hasten zen, gero estankatu egiten zen, da gero oso askar jaitsi egiten zen, putzu guztietan gertatzen zena batuz, nolabait, aurre ikusi zuen Estatu Batuetako petrolioak 70. hamarkadan izango zuela bere produkzio maksimoa. Alegia, petrolioa Estatu Batuen mailan edo maila globalean, bere produkzioa oso askar hasten dela, baina gero iristen dela maksimo bat, eta gero ja ez dugula gehiago eskuratuko, eta bere produkzioak bere egin behar duela nahitan nahi ez. Estatu Batuetako petrolio konbentzionalak bere gailurra jo zuen 70. hamarkadan, eta mundu mailan petrolio konbentzionalak adituek diote bere gailurra jo duela, jadanik petrolio konbentzional gero eta gutxiago, ari da produzitzen, eta ez konbentzionalak, hori 2010 inguruan edo, eta ez konbentzionalak kontutan hartzen baditugu, frackingetik datorren petrolioa, edo Kanadako hondar bituminosoetatik datorrena, edo petrolio ekstra astunak diren horiek, horiekin pixkat luzatuko da agian petrolioaren produkzioa, baina bere gailurra ere adituek diote gainean daukagula, edo urrengo, hamarkada honen baitan emango dela. Nazioarteko Energia Agentziak urtero publikatzen du bere txostena, bere laburpen txostena edo, eta publikatu berri du aurtengo txostena, eta bertan esaten dute, beraiek ez dira usartzen esatera produkzioak gailurra joko duela, baina esaten dute eskariak 2030an gailurra joko duela. Hori ja beraiek esatea asko da, ez? Eta esan bezala, petrolioarekin bezala, beste erregai fosilekin, hemen ikusten da, gorria izango litzateke petrolioarentzako egindako aurreikuspenak, horiz ikatza dago, urdinez gas naturala, eta ikusten da guztiek gailurra joko dutela hurrengo hamarkadetan. Segunetan nork egiten duen ikerketa hau, urte hauek mugitu daitezke pixkat. Igual gailurra egon daiteke 20 urte aurrerago edo atzerago. Baina, guztien aurreikuspena berdina da. Hurrengo hamarkadetan erregai fosilek bere gailurra joko dute, bere produkzio gailurra joko dute. Horretaz gain, niretzako oso relevantea da, eredu energetikoaren inguruan hitz egiten dugunean, desberdinkeriari buruz hitz egitea. Batez ere,
iparralde eta hegoalde globalaren artean ematen den desberdinkeria horretaz. Azkenean gure eredu guztia, gure eredu ekonomikoa oinarritzen da handi batean hegoalde globaleko baliabideak mugari gabe ustiatzean, ez? Lehen aipatu dugu, zelan kapitalismoa oinarritu zen bere momentuan jatorrizko metaketa horretan, lurrak bere ganatze horretan, hori gaur egun oraindik egiten da sistematikoki batez ere hegoalde globalean, komunitateenak diren lurrak multinazionalek bere ganatzen dituzte etengabe, horri David Harvick deitzen dio desjabetzearen bidezko metaketa, eta normalean izaten dira, hori transnazional handiek egiten dituztenak, ekonomia globala elikatzen duten makroproiektuak izaten dira, ez? Eta, esan bezala, lur horietan komunitateak bizi dira, eta normalean beraien bizitza eredua suntsitu egiten da, eta horrek dakartzan gatazka ekosozial guztiekin bertan, ez? Batez ere aipatzearren, kalteak populazio indigenak jasaten dituela, badibes 2019an konflikto mota hauetan eraildakoen 40% indigenak izan ziren, eta indigenak bakarrik suposatzen zutenean munduko populazio totalaren 5%, eta bai aipatzea emakumezkoek jasaten duten indarkeria bereizia konflikto mota horretan, ez? Azkenean, holako enpresak joaten dira, aldatzen dute nolabait euren komunitatetan erabakiak hartzeko guneak, hierarkizatzen dituzte, maskulinizatzen dituzte, lan asalariatua sartzen dute komunitatetan igual lehen etzegoenean, orduan ekonomia ere aldatu egiten da, hor ere emakumeak gelditzen dira esfera pribatuan, etxeko esfera horretan, kaleak ere askotan askoz insegurago bihurtzen dira, militarizatzen dira, langile ugari datoz kanpotik horrek dakarren biolentziarekin, orduan esparru pilo batetan emakumezkoentzako ere askoz konfliktiboagoa izaten da. Kontrara ere, askotan gertatzen da, emakumeak aldundu egiten direla eta defendatzaile bihurtzen direla eta berreskuratzen dutela euren espazioa, baina, hortxe haude kalteak, ez? Eta guzti honekin, nik uste dut ezinbestekoa dela aipatzea zor ekologikoaren kontzeptua, ez? Azkenean, zelan gauden zorretan iparralde globaleko herrialdeak, hegoalde globaleko herrialde hoiekin, nolabait, euren lurretatik jasotzen dugun lehen gai guztiaren gaitik, egiten dugun suntxiketa ekologikoaren gaitik, eta era berean gure hondakinak eta beraiei bidaltzea gaitik, modu zuzen edo ez zuzen batean. Pixkat honekin jarraitzearren, datu batzuk ere, Intermon Oxfamen txosten baten arabera, eta aldizkari zientifikoetan irakurritakoaren arabera, populazioaren 10% aberatsenak, jasotzen duela mundu mailako diru-sarreren 57% inguru, sortzen ditu ingurumen kanten 25% eta 43% bitartean. Eta aldiz, 10% pobrenak diru-sarreren, 20% pobrenak jasotzen du diru-sarreren 2%, 10% pobrenak are gutxiago, eta beraiek sortzituzte ingurumen kalteen 3% eta 5% bitartean, orduan horre zelako desoreka dagoen. Eta hemen ere, 10% aberatxoiek igual gelditzen zaizkigula oso urrun, eta pentsatuko dugu agian direla super aberatxak, eta egia da, nik uste dut gu baino askoz jende aberatxagoa eta askoz jende erantzuleagoa dagoela, baina aipatzearren herrialde aberatx deiturikoetan, iparralde global horretan, dagoela munduko populazioaren 16% ingurua, orduan, igual ere ez gaudela ainurrun horretatik. Lehen aipatu dut, ez? Zor ekologiko horren barruan gure hondakinak zelan externalizatzen ditugun, modu zuzen edo ez zuzen batean, eta modu ez zuzen batean, karbono dioksidoa externalizatzen dugu, ez? Eta hemen dago karbono zorraren kontzeptua, azkenean iparralde globaleko herrialdeen ekonomia dela batez ere atmosferera CO2 gehien isurtzen duena, hemen mapa honetan ikusten da, hola, deformatuta herrialde, handien agertzen diren herrialdeek CO2 isurketa gehien egin zituztela 1950 eta 2000
urteen bitartean, eta kontrara zeinek jasaten dituzten heriotzak edo kalte handienak isuritako CO2 horrengaitik, argi eta garbi hegoalde globaleko herrialdeak direla, ez? Zergaitik, alde batetik, nun dauden kokatuta, asko daude kokatuta zonalde intertropikal horretan, eta orduan horiek sentikorragoak dira muturreko fenomenoetara, uholdeak, urakanak eta horrelakoak, baina, bai daukate bizi estilo bat, askoz lotuagoa dagona lurrarekin, eta orduan hor ziklo naturalen aldaketak ere askoz gehiago eragiten die guri baino, ez? Orduan hemen, klima aldaketaren eraginez emandako heriotzak. Orduan, panorama honen aurrean, aipatu dugu erregai fosilak agortzen ari direla, eta gainera gatazka pilo baten eta ingurumen kalte pilo baten erantzule direla erregai fosil hauek. Orduan uste dut, orokorrean gizartean onartuta dagoela trantsizio energetiko bat behar dugula, eta erregai fosilak alde batera utzi behar ditugula, eta energia berriztagarriak erabili behar ditugula, ez? Baina askotan, saltzen zaigun trantsizio energetikoa edo erregai edo energia iturri aldaketa hutsa, baino ez da, ez? Ematen du energia berdina kontsumitzen jarraituko dugula, baina iturria aldatu egingo dela, dena izango dela energetikoki superefizientea eta supersmart, eta orduan berdin jarraituko dugula. Baina energia berriztagarriek ere muga ugari dituzte, eta nik uste dut pertinentea dela pixkat hemen muga horiek gogoraraztea. Energia berriztagarriak potentzial handia daukate ere, bai. Da teknologia bat modularra dena, ahalbidetzen ditu instalazio txikiak, deszentralizatuak, orduan horrek ahalbidetzen du energiaren gaineko kontrol bat, energiaren gaineko demokratizazio bat, eta horren eredua dira adibidez komunitate energetikoak, edo hainbat komunitatetara energia iristea, eta hori oso gauza positiboa da, baina arazoak edo mugak datoz, Antonio Turilek esaten zuen moduan, energia berriztagarriak fosilizatzen saiatzen garenean. Saiatzen garenean eredu berdina errepikatzen, baina berriztagarriekin, makroprodukzio zentralizatuak, handiak, deslokalizatuak, nolabait, hori egiten saiatzen garenean, ikusten dugu teknologia hau ez dela oso bideragarria horretarako, ez? Eta hauek dira bere mugetako batzuk. Alde batetik, lurraldearen okupazioa asko handiagoa da, lurraldearen erabilera estentxiboago bat egin behar dute, bai aerosorgaioa jartzeko, eguzki plakak jartzeko, beste erabilera batzuekin konpetitu dezakena. Bai, hortxe badago eztabaida zientifiko bat, zen bat ze potentzial emango diguten energia berriztagarriek, zenbaki batzuk oso optimistak dira, esaten dute energia berriztagarrien gandik eskuratu dezakegula energia pilo bat, baina beste batzuek ikusten dute askoz mugatuago eskuratu dezakegun energia, eta beste hauek joango naiz orain poliki-poliki asaltzen. Azkenean, energia berriztagarriak, bai berriztagarriak dira, baina horiek eskuratzeko ditugun gailuak ez dira berriztagarriak. Bizitza denbora mugatu bat daukate, eta material eta mineral berezi asko behar dituzte horretarako. Orduan gertatzen ari dena da, erregai fosilekiko daukagun menpekotasun hori, ari garela ordezkatzen, edo igual ari garela gehitzen mineral berezi hauekiko menpekotasunarekin. Orduan, azkenean arazoa oso antzekoa da. Gure aurreko euspenetan baldin badago energia gero eta gehiago kontsumitzea, material hauek ere gero eta gehiago beharko ditugu, eta berriro ere, hegoalde globalera goaz, material hauek ustiatzera, eta bertan, aipaturiko gatazka ekosozial hauek sortzera. Hemen daude material hauetariko batzuk, zertarako erabiltzen diren, eta noiz dauden aurre ikusita euren gailurrak, ikusten duzu, batzuk ja aspaldi eman direla, eta beste batzuk aurrengo hamarkadetan ere emango direla. Orduan hor materialen aldetik arazo badago. Ez dakit egon zineten duela 3 aste egon zen hemen ere Yolanda Moratiaren hitzaldi bat, material kritikoen inguruan hitz egin zuena, imaginatzen dut gauza hauek aipatuko zituela. Beste asunto bat da, lehen aipatu da energia itzulera tasa, zenbat energia behar dugun energia eskuratzeko.
Karo, zenbat eta energi itzulera tasa handiagoa izan, gizartearentzako eskuragarri gelditzen den energia txikiagoa da. Hau da, nik petrolio barril bat inbertitu behar badut, eta 100 lortzen baldin baditut bueltan, pues gizartearentzako 89 petrolio barril gelditzen dira. Baina nik 50 inbertitu behar baditut, eta bat inbertitzen badut, eta 20 lortzen baditut bueltan, hor, energi itzuleratasa 20koa izango litzateke, gizartearentzako 19 barril geratzen dira. Hori, irudi honek oso ondo ilustratzen du, hau da, zenbat inbertitzen dugun energia lortzeko, bueltan inbertitu behar duguna, eta zenbat gelditzen den gizartearentzako. Zenbat eta gehiago inbertitu behar badugu berriro energia hori lortzeko, gero eta gutxiago gelditzen da gizartearentzako. Eta orduan, gizarteak gero bere garapenerako energia bat behar du, gizarte konplexuek energia desente behar dute. Orduan, zenbat eta energi itzulera tasa txikiagoa izan, horrek eragiten du gizartea bera ezin dela hain konplexua izan. Orduan, hemen agertzen da energiaren amildegia, energi itzulera tasa zenbatekoa den, eta zein den gizartearentzako eskuragarri gelditzen den energia proportzioan, eta hemen ditugu aurreko mende hasierako petrolio konbentzionalak, oso energi itzulera tasa handia zeukatenak, 100 ingurukoa, gaur egungo petrolioek ja gutxiago daukate, energia berriztagarriak, hemen daukago eolikoa, fotovoltaikoa, eta gero ja hainbat erregai, agroerregaiak bezalakoak, energi itzulera tasa batekoa daukatenak, orduan ez dira energia iturri bat, baizik eta energia transformazio bat azkenean, eta honi deitzen zaio amildegi energetikoa edo, amildegirantz hurbiltzen goazen enean, zenbat eta energia itzulera tasa txikiagoa duten erregaiak eskuragarri ditugun enean, zelan gure gizartea simplifikatu behar den bai ala bai. Zentzu batzuetan ez duela txarra izan behar, gizarte sinpleago bateruntz joatea, gaur egungo gizarte globalizatua oso komplexua delako eta ez du zertan ona izan arlo askotan, baina egia da energi itzulera tasa oso sinplea baldin bada, oinarrizko bete behar batzuk, ospitaleak edo dena delakoa, agian ere ez genituzkela asetuko. Eta gero, energia berriztagarrien beste arazoa da elektrizitatearena. Azkenean, esan dizuet lehen, badaukagula azpiegitura oso bat petrolioan oinarritzen dena, eta elektrizitatearekin funtzionatu beharko bagenu, azpiegitura hori aldatu beharko genuke erabat. Alde batetik, hainbat erabileretarako elektrizitatea ez da bat ere energia vektore egokia, ez badidez berokuntzarako, zenbait industrietarako, garraio pribaturako, garraio edo makineria astunerako, ez da bat ere efizientea, askoz efizienteagoa da petroleoa, orduan hor, arazo bat daukagu, ikusi beharko da teknologikoki nola gainditzen dugun, eta bestetik, elektrizitatea erabiltzeko gure oinarrizko energia gisa, dena elektrifikatu behar dugu, badidez garraioa elektrifikatzeko, behar ditugu kotxe elektrikoak kargatzeko gailu pilo bat, elektrizitate hori garraiatzeko behar ditugu goitentzioko lineak, eta hor ere, behar dugun azpiegitura eta batez ere behar ditugun materialak, batez ere kobrea, itzeleskoak dira, ez? Eta gero beste arazo larri bat, berriztagarriekin izan daiteke irregulartasunarena. Azkenean, haize energia dagoenean dago, ez dagoenean ez, eguzki energiarekin gauza bera, ez? Eta, klaro, guztiak konektatzen dira sare berera, normalean sare hori orain arte oinarritzen zen erregai fosilietan, produkzio konstante bat zeukatena, eta guztiek sortzen dute elektrizitate alternoa sortzen da, hola, uin sinusoidal bat sortzen da, frekuentzia eta fase berdina daukana, orduan oso importantea da uin hori berdina izatea, energia iturri guztietatik lortzea uin berdina, eta orduan energia berriztagarrien intermitentzia nolabait arriskutsua da horretarako, sortu ditzakelako akats asko bertan, eta fase aldaketa bat baldin badago, frekuentzia aldaketa bat baldin badago, sistema guztia, goitentzioko garraio sistema guztia, kolokan jarri daiteke. Orduan hori
ekiditeko beharrezkoak dira teknologiak energia oso azkar eta oso seguru eta oso egonkor sortuko dutenak, eta batez ere hori, eredua estabilizatzeko edo erabiltzen dira energia hidroelektrikoa eta gas naturala. Ematen ari diren lehorteak direla eta energia hidroelektriko gero eta gutxiago daukagu, orduan gas naturalarekiko dependentzia handitzen ari da ere, berriztagarriak egonkortu ahal izateko nolabait esatearren, orduan azkenean berriztagarriak bai baditugu, baina gas naturala daukagulako ere baita nolabait, ez? Eta azkenik, hainbatek ere esaten dute, agian berriztagarriak posible direla gaur egun erregai fosilak ditugulako, eta nolabait berriztagarriak agian direla erregai fosil hauen estentsio bat. Izan ere, berriztagarrien prozesu osoan zehar fosilak oso beharrezkoak dira. Mehatzaritza, hori egin behar da fabrikatzeko aerosorgailuak edo eguzki plakak edo dena delakoa, energetikoki oso intentsiboa da. Errotak edo presak edo plakak eraiki eta mantentzeko makineria astuna behar da. Material batzuk prozesatzeko ere bai erregai fosilak behar dira. Eta gero, egungo sistema globalizatu honetan ere bai, oso sokabanotuta dago, komponente bakoitzaren produkzioa, orduan gero hori ere garraiatu egin behar da distantzia oso luzetan zehar, eta hor ere erregai fosilak behar dira. Zehazki dieselarekiko oso menpekoa da prozesu hau guztia. Eta adituek esaten dutenaren arabera, dieselaren produkzioa bere gailurrera iritsiko da gasolinarena baino lehenago. Azkenean petroleotik hainbat erregai produzitzen dira, 40-50 inguru gasolina, 20-25 inguru diesela da molekula konplexuago bat gasolinarena baino, produzitzeko zailagoa, eta orduan gutxiago dago, eta gainera gaur egun gero eta gehiago dauden petrolio ez konbentzionaletatik diesela ateratzea are zailagoa da. Orduan, arazo badago dieselarekin, herrialde asko restrikzioak izaten ari dira, 2021-etik 2015-era 15% jaitsi da dieselaren produkzioa, eta hau arazo bat izaten ari da. Espainian oraindik ez da ari nabaritzen gehiegi, birfindegi asko ditugulako, edo daudelako oraindik, Europako beste herrialde batzuetan ez bezala, baina, beste herrialdetan dauden diesel galera hoiekin, aurki ere Espainian nabaritu egingo da, ez? Orduan, hori ere arazo bat. Orduan guztionen aurrean, argi dago gure eredu energetikoa eraldatu behar dugula, eta gure energia kontsumoa bera izugarri murriztu behar dugula. Soluzio teknologikoak, teknologiak bere garrantzia izango duenik nik ez dut ukatzen, baina dena teknologiara bideratzea, hor jartzea gure esperantza guztiak, uste dut oso irreala dela, eta eredua, arazoari den moduan ez begiratzea suposatzen digula. Orduan, asko hitz egiten da desazkundearen inguruan. Aipatu dut, eredu ekonomikoak behar duela barne produktu gordinaren hazkundea urtero 1,2, urtero 1,3, bagian ideia hori alboratu egin behar da, eta planteatu behar dugu, benetan zertarako den beharrezkoa energia, eta batez ere, iparralde globaleko herrietan, energia kontsumo hori gehiago ez hastea, murriztea, naiz eta suposatu ekonomia ez hastea gehiago, ez? Eta hor ere, ikusi behar da, gaur egun igual ematen du, ekonomiaren hazkunduari uko egitea dela katastrofe bat, baina, badaude korronte batzuk, aipatzen dutenak pixkat zelan egin, nien ez gehiagi sartuko honetan, ze niri ere urrunago gelditzen zait, baina, ere pixkat iruditegi hori aldatzea eta ikustea zer irabazten dugun, hazkunde ekonomiko bat ez dugu irabazten, baina gehian beste gauza batzuk irabazi ditzakegu, beste bizimodu mota batekin. Baina, aipatzea, erronka potolo baten aurrean gaudela, azkenean gizartean aurretik trantsizio energetiko ezberdinak eman dira, gizarteak konplejizatuz joan diren enean, ehiztari biltzaietatik, nekazaritzaren iraultzara, industria iraultzara, eta beti joan gara energi iturriak
gehitzen eta energia itzulera tasa gerotan handiagoa bilatzen, eta gaur egun gaude lehenengo momentuan nun energia gutxiagoko mundu baterantz joan behar dugun, eta gainera energia itzulera tasa gutxiagoa, txikiagoa daukaten iturriekin ere bai, ez? Orduan, erronka potoloa da. Gaur hemen gaude ere, uste dut, nire aipatu zidaten hitzaldi hau antolatzen zela garapen jasangarriaren helburuen baitan, 7. helburua lantzeko, energia eskuragarri eta eskutxatzailea, eta garapen jasangarriarekin ere, nik nire zalantzak ditut, batzuek ere esaten baitute, kontraesankorra dela, ez? Azkenean, garapena horrek, ia bere baitan dakarren ere hazkunde ekonomikoa. Hazkunde ekonomikoa eta jasangarria ez dira oso bateragarriak. Gero hortxe dago ere galdera nola ulertzen dugun garapena hitza, hemen ere helburuen artean 8. helburuak esaten du lan duina eta hazkunde ekonomikoa argi eta garbi. Orduan, hor niretzat kontra esan. Orduan, hau pixkat nola lortu edo, niri gustatzen zait, Kate Raworth ekonomilariak aipaturiko donutxaren ekonomia, donutxa edo flotadore bat ere izan daiteke, bizitzak salbatzen dituen horietarikoa. Eta zelan berak jartzen dituen muga batzuk, kanpotik eta barrutik, kanpoko mugak izango lirateke, nolabait planetaren mugak, gainditu behar ez diren mugak, naiz eta batzuk jadanik gainditu ditu, aldaketa klimatikoa, uraren erabilera, ozeanotako azidifikazioa, ozono geruzaren desagertzea edo gutxitzea, eta barruan daude mugak gizarte bizitza duin bat izateko edo gizarte maila duin bat izateko, ez? Osasuna, janaria, ura, hezkuntza, ahotsa izatea, berdintasuna, ez? Orduan, berak aipatzen du, gure kontsumoak kokatu behar duela, muga minimo hauen gainetik, baina planetaren mugen azpitik, ez? Bilatu behar dugula, espazio hau, donutxitxura daukan espazio hori, nolabait, gizateriarentzako espazio seguru eta justu bat izango dena, ez? Horren barruan, aipatzea 2018an O'Neillek egin zuen ikerketa, berak aukeratu zituen 7 ingurumen indikatzaile, 11 gizarte indikatzaile, ez ziren esan justo hauen berdinak, baina bide horretatik zijoan, eta berak aztertu zituen herrialde ezberdinak, herrialde horien kontsumoak eta ongizate maila nolabait esatearren, eta ikusi zuen inungo herrialdek ez zutela lortzen gizarte maila altu bat planetaren mugak 2 edo 6 bider gainditu gabe, ez? Eta pixkat hortziak izu gardokik, ondorio estatu zuen, egungo kontsumotik nolabait, 2 edo 6 bider gutxiago kontsumitu beharko genukela. Eta hortik atera zen pixkat zifra hau, mundu mailako kontsumoa pertsona eta urteko, izan beharko liratekela 10,8 megabatio ordu ingurukoak. Orduan hori da pixkat guk erabiltzen dugun balioa nolabait konparatzeko gure kontsumo energetikoarekin, da gure aztarna energetikoarekin gero aipatuko dudana. Aipatu ditut mugak, eta pixkat mugekin lotuta daude aztarnak, ez? Pixkat mugak neurtzeko modua direla. Eta iristen gara hitzaldiaren funtsera aztarna energetikoaren asuntora, ez? Lehenengo aztarna hitzez bataiatu zen lehenengo indikatzaile ekologikoa, aztarna ekologikoarena izan zen, honek kontsideratzen zuen hiri baten aktibitatea martxan egoteko, zenbat lur beharrezkoa zen munduan, zenbat landa lur elikatzeko, zenbat itxaso, elikadurarako, zenbat lur beharrezkoa zen eraikitzea, zenbat baso beharko ziren hiri horrek sortzen zituen CO2 isuri guztiak xurgatzeko. Orduan, hektarietan ematen da aztarna ekologiko honen balioa, zenbat lur behar dugun gure aktibitatea mantentzeko. Honek
Osa hori, hau ustut oso famatua dela indikatzaile hau, oso grafikoa delako, azkenean da, gure bizimodurekin zenbat planeta behar ditugu. Pues Euskal Herrian behar ditugu 2,6 planeta inguru. Eta oso grafikoa da, baina ere muga asko ditu, zaila delako guk ingurumenean esartzen ditugun presio guztiak azalera unitatetan ematea, ez? Orduan hortik pasatu zen ingurumen aztarnara. Eta ingurumen aztarnaia dira indikatzaile ezberdin pilo bat, guk naturan eragiten ditugun presioak modu ezberdinetan neurtzen dituztenak, ez? Pues lurren erabilera, karbono aztarna hidrikoa, biodibertsitate galera, eta bueno, pues donutxaren zera horretan zeuden guzti horiek ere bai, ez? Hauek ez dira azalera unitatetan neurtzen, kontsumoan daude oinarrituta, osea norberaren aztarna da kontsumitzen, osea neurtzen dena, ez, gure kontsumoaren arabera, baina hauek ere ez dago definizio eta metodologia zehatz bat, hauek guztiak kalkulatzeko, eta inkluso batzuekin gertatzen da, osea adibidez karbono aztarna bera neurtzeko metodologiak ere oso ezberdinak izan daitezke eta unitateak ere oso ezberdinak izan daitezke. Batzuentzat karbono aztarna da bakarrik zenbat CO2 isuritzen den atmosferara eta beste batzuentzako karbono aztarna da zenbat baso hektaria behar diren isurtzen dugun karbono guzti hori xurgatzeko. Orduan hor ere batera ezintasunak edo metodologia ezberdinak ere badaude. Eta guk konkretuki aztertu duguna aztarna energetikoa da. Normalean, herrialde baten energia kontsumoa jakiteko, nazioarteko energia agentziak ematen duen balio bat erabiltzen dugu, energia primarioaren hornidura totala, da herrialdean bertan kontsumitu den energia guztia. Modu zuzen batean eta modu ez zuzen batean, alegia. Modu zuzena izango litzateke etxe bizitzetan edo garraioan kontsumitzen dugun energia hori, zuzenean, ez? Eta modu ez zuzena da, produktuen bitartez kontsumitzen duguna. Baina, adibidez hori kotxe bat erosten badugu, kotxe hori egiteko kontsumitu dena, baina indikatzaile honek aztertzen duena da, herrialdean bertan, herrialdeko industria kontutan hartzen du, herrialdeko kontsumo zuzenak kontutan hartzen ditu. Baina ez duena kontutan hartzen da, guk deitu dioguna eskutuko energia fluxuak. Adibidez, nik erosten badut mobil bat Txinatik datorrena, energia kontsumo hori normalean Txinari egosten zaio, eta esaten da, eske Txinak kontsumitzen du energia pilo bat, eta isurtzen du CO2 pilo bat atmosferara, baina mobil hori nik kontsumitu dut, ez? Orduan metodologia honekin kontutan hartzen da energia primarioaren hornidura totala, gehi eskutuko energia fluxu horiek. Kanpotik datorren hori produktuetan eta zerbitzuetan sartuta nolabait, ez? Guk daukagun produkzioa deslokalizatzeko joera horrekin, ematen du iparralde globaleko herrialdeak gero eta efizienteak direla, gure barne produktu gordina handitzea lortzen dugula askoz energia gutxiago kontsumituz eta askoz CO2 gutxiago isuriz atmosferara, baina egiten duguna da produkzioa deslokalizatzea, energia eta CO2 horiek beste toki batzuetan kontsumitu eta isurtzea, eta azkenean energia askoz gehiago eta CO2 askoz gehiago isurtzen da atmosferara, ze gainera hori gero importatu egin behar dugu, orduan hortxe gainera energia gehiago dago, ez? Orduan energia aztarnak hori ere hartzen du bere baitan, ez? Eta orduan, aztarna energetikoa kontutan hartuz, pixkat lehen aipatu ditudan gauza horiek edo, nola geldituko lirateke. Hemen guk ateratako emaitza batzuk, mundu mailan nola banatzen den aztarna hori. Ez ditut jarri herrialde guztiak, banatu ditutela multzo adierazgarri batzuetan, jarri dut hemen lehen aipatu dugun kontsumo jasangarri hori, hau da mundu mailan ere 2019an kontsumitu zena, hasieran jarri dizuen tarta horretan zegoena, eta hemen moldatu ditut, adibidez, hau oso aztarna txikia daukaten herrialdeak izango lirateke, eta hemen ez da oso ondo bereizten gorria eta beltza, baina batez ere Afrika inguruan, eta hemen uste dut hauek gorriak direla, oso energi aztarna txikia daukaten herrialdeak, herrialde azpigaratuenak. Berdez daudenak dira nolabait, energia aztarna desiragarri hori izango luketenak, baina ikusten duzue direla
hegoalde globaleko herrialdeak edo garapen bidean kontsideratzen ditugunak, ezta? Erta Amerikakoak, Hego Amerikako batzuk, Afrika iparraldeko batzuk eta bar. Beltzez daudenak dira gaur egungo munduko bataz besteko kontsumotik gertu daudenak, bai, Erta Amerika, Hego Amerika, Europa ekialdeko batzuk, Afrika iparraldeko batzuk eta bar, eta gero hauek dira herrialde garatuenen energia aztarnak, ezta? Batzuk itzeleskoak direnak, Europaren gehiengoa, Arabiar Emirerri Batuak, Estatu Batuak, Kanada, gero ikusiko dugu Euskal Herrikoa eta Espainiakoa eta zeintzuk diren. Lehen aipatu du, lehen agertu da grafiko bat, non konparatzen genuen barne produktu gordina eta kontsumo energetikoa, hau grafiko horren berregite bat da nolabait, baina beste indikatzaile batzu kontutan hartuta. Alde batetik, aztarna energetiko totala kontutan hartzen du, ez bakarrik herrialdean kontsumitzen den energia, eta giza garapen indizea kontutan hartzen du, barne produktu gordina kontutan hartu beharrean. Izan ere, barne produktu gordina askok esaten dute, ez dela oso adierazle ona herrialdearen bizi kalitatearena, ezta? Ekonomikoki agian oso garatu egon daiteke, baina bizi kalitate ezain ona izatea. Giza garapen indizeak kontutan hartzen du herrialde horren hezkuntza maila, bizitza itxaropena eta soldata per capita, osea soldata biztanle bakoitzarekiko. Orduan ikusten da giza garapen indizea altua izateko energia kontsumoa ere hastea beharrezkoa dela, hau da herrialde ezberdinak aztertuz lortu den kurba, baina ikusten da ere momentu batean nahiko saturatzen duela. Eta momentu batetik aurrera askoz gehiago handitzeagaitik energia kontsumo hori giza garapen indizea ez dela askoz gehiago handitzen. Adibidez, hemen dago Espainia edo Estatu Batuen kasua, ez? Zelan giza garapen indizeak ez diren hain ezberdinak eta energia kontsumoa 3 bider baino gehiago handitzen den. Hemen aipatzea 0,8tik gora, 0,8 eta bat artean, bat izango litzateke maksimoa, hor kontsideratzen dela bizitza kalitate bat izateko, kalitate on bat izateko beharrezkoa den giza garapen indizea. Hau izango litzateke nolabait donutxo horren barruan dagoen espazio hori. Eta, aztarna energetikoa aztertuz ere, lehen aipatu ditugun kontu batzuk, berretsi egiten dira. Azkenean, 10% aberatsenak, aztarna energetiko totalaren 40% dauka, 10% pobrenak soilik 2%, osea 20 aldiz gutxiago. 10% honek ezin du eskuratu aisialdirako artikulorik, opor paketerik, ibilgailu pribaturik, mugikortasunetik ere erabat kanpo geratzen da, orduan, lehen aipaturikoa aztarna energetikoarekin. Eta geurean zer gertatzen da? Pixkat hori da aztertu duguna, eta honekin pixkat nahi dut ere bukatu, gero pixkat ere emateko eztabaidari tartea, ez dakit denboraz asko enroiatzen ari naizen, ostia, pilo bat enroiatzen ari naiz. Barkatu. Bale, askar joango naiz. Guk badakigu Euskal Herria energetikoki oso dependentea dela. Euskal Autonomia Erkidegoan kontsumitzen den energia primarioaren 9,7%, baino ez da hemen produzitzen. Hau energia aztarna zein den jakin gabe kalkulatu daiteke, hau da hemen kontsumitzen den energia primarioa, baina energia aztarna totala ikusten baldin badugu, ikusten dugu eskutuko energia fluxuak ere importanteak direla. Hemen grafiko honetan ikusten da, hau izango litzateke herrialdean kontsumitzen den energia, bai EAN eta bai Espainian, naranjas dagoen hau da, kanpotik produktuetan importatuta eskuratzen den aztarna energetikoa, nolabait esatearren, eta hau hemen nazio, herrialdean sorturiko produktuetan dago importatuta, produktuen baitan dagoen energia, eta hemen izango genuke horiz eta grisez kontsumo zuzena, etxe bizitzetako kontsumoa, eta garraioari loturiko kontsumoa. Orduan, ikusten da, batez ere,
produktuetan, gure kontsumo ohitura hauetan, dagoela sartuta gure aztarna energetikoaren parterik handiena. Osea, bakarrik normalean horrelako planak egiten direnean energia kontsumoa murrizteko eta bar, askotan erreparatzen zaio etxebizitzetako kontsumoari eta garraioari, eta beste guztia iaia ez da kontutan hartzen. Eta hori egiten badugu, pixkat arrisku bat dago, izan ere horrek suposatzen du gure aztarna energetiko totalaren 25-30 inguru, baina beste guztia 160 inguru sartuta dago kontsumitzen ditugun produktuetan. Orduan hor jarri beharko litzateke indar handi bat. Ui, hemen ez da gertu hau. Hau uste dut, igual paso egingo dudala pixkat, aztertu genuen, nahi genuen ikusi bizi-ohituren garrantzia, paso egingo dut, oso laburki azalduko dizuet, ikusi nahi genuen bizi-ohituren garrantzia gure aztarna energetikoan. Hor, hainbat ikerketek esaten dute, horrelako herri mugimenduek edo komunitate alternatiboek eragina daukatela gizartean, trantsizio energetikoa nolabait katalizatzen dutela, eta eragiten dutela gizarteen baian gutxiago kontsumitzea. Orduan guk alde hortatik aztertu nahi genuen, Josunek lehen aipatu duen moduan, Errekale Horreko aztarna energetikoa zeintzen. Ikusteko ia benetan horrelako auzo autogestionatu baten aztarna energetikoa txikiagoa zen edo ez, eta zergaitik gertatzen zen hori. Horregatik aukeratu genuen Errekale Horra auzoa, bebai gainera delako pixkat simbolo bat, bere garaian argia moztu zieten, eguzki plaken bitartez eskuratzen dute elektrizitate guztia gaur egun, orduan ematen du trantsizio energetikoaren ikurra dela Gasteizen. Baina benetan dauka aztarna energetiko txikiago bat? Bai, zergaitik. Orduan, joango naiz azkara maitza batzuk komentatzera, orduan menin lehengo grafiko berarekin konparatuta, ikusten dugu kontsumo zuzena, garraioan eta etxe bizitzetan ematen dena, handiagoa dela Errekale Horren, eguzki plakak daude, bai, baina eguzki plaketatik eskuratzen den energia, aztarna energetiko totalaren 0,6 baino ez da, niretzat zifra hori da nahiko adierazgarria, izan ere, lehen esan dudan bezala, elektrizitatea ez da batere ona, adibidez, berokuntzarako, eta orduan etxe zahar eta hotz horiek berotzeko egur ugari erabiltzen da Errekale Horren, eta horrek eragiten du etxe bizitzetan kontsumitzen den energia handiagoa izatea Espainian edo EAen dena baino. Baina, aztarna energetiko totala, bai dela txikiagoa beste bi herrialdekin edo beste bi eskualdeekin konparatzen baldin badugu. Zergaitik? Hemen dago asuntoa. Azkenean, Errekale Horren, pixkat beste bizi eredu baten alde egiten dute, ideia antikapitalistak, antikontsumistak dituzte, orduan gailuen edo aisialdiaren kontsumo monetario hori izugarri murrizten da, eta horrek egiten du aztarna energetikoa hainbeste jeistea. Orduan niretzat hori da, hemendik relevantena. Halere, oraindik, EAeko aztarnak gainditzen ditu planetaren mugak, aipatutako 10,8 balio hori, 4 bider, Errekale Horrekoak oraindik gainditzen ditu 3 bider. 125ko murrizketa dago EAetik Errekale Horrera, baina murrizketa ez da askoz handiagoa. Zergaitik ez da askoz handiagoa? Errekale Horrere sartuta dagoelako egitura sozioekonomiko berdinean, eta orduan egiturazko aldaketa askoz handiagoak beharko liratekelako benetan askoz murrizketa handiagoa emateko bertan. Ez naiz gehiago sartuko hemen, porque enroiatu naiz pilo bat, orduan joango naiz pixkat ondorioetara, eta ere igual eztabaidara, edo, aipaturikoa pixkat laburtzearren, azkenean munduko populazioaren gutxiengo batek 10% aberats horrek ingurumen inpaktu gehienak sortzen ditu, aztarna energetikoa oso erlazionatuta dago diru-sarrerekin, aipatu denagaitik eta guk ere ikusi dugunagaitik, nahiz eta ez didan denbora gehiagirik eman garatzeko hori, baina aipatzen duguna egiturazko arazo bat da
baina erabaki pertsonalek edo bizioiturek ere eragin handia daukate, ez? Eta hortxe errekale horren ematen den salto hori. Hor zer esan nahi dut, norberaren erantzukizuna dela eta norberak egin beharko lukela bere bizioiturak aldatu egokitzeko horretara, hombre, ez, igual beharrezkoa da kontrakoa, ez? Egitura bera aldatzea bizi eredu hori erresteko eta guztiok nolabait bizi eredu hori izateko. Arazo oso konplexua da eta soluzio oso konplexuak behar ditu, osea, ez dut uste hitz potoloetan handiek soluzio handirik emango digutenik hemen. Eta, bueno, bebai aipatzea, ez? Pues, zenbait soluzio garrantzitsuak direla suposatzen dutenagaitik, adibidez lehen aipaturiko komunitate energetikoak niretzako oso importanteak dira, norberaren etxe bizitzetako energiaren erantzule egitea ahalbidetzen dutelako, etxe bizitzetan energia gutxiago kontsumitzea ahalbidetzen dutelako, baina ikusi dugu etxe bizitzetako energia zelako proportzio txiki bat den. Gehienez ere, arazo totalaren 10% konponduko dugu gehienez. Ze, bueno, errekale horren ikusi dugu, beraien aztarna totalaren 0,6, baina ez dela, orduan ez gaitezen enfokatu gauza konkretu batzuetan, eta ikusi ezagun arazoa ere pixkat bere osotasunean. Eta, bueno, pues, aipatzea gizarte mailako hausnarketa ezinbestekoa dela, ez? Eta pixkat, igual orain eztabaida pizteko, ez? Ba, posible da donutxaren barruan egotea benetan, ez? Lehen aipatu dugu, bueno, hau da, lehengo grafiko antzeko bat, hemen agertzen dena da aztarna ekologikoa, ez energetikoa, eta giza garapen indizea hainbat herrialderena. Hau izango litzateke, donutx hori, ez? Planeta bateko aztarna ekologikoa eta 0,8tik gora dagoen hori, eta aztertuta herrialde ezberdinak gaur-gaurkoz donutxaren barruan noizbait egon den herrialde bakarra Kuba dela dirudi, gaur egun ja ez, aldatu da, eta ja donutxetik ateratzen da, eta beste herrialde guztiak ez dira hor sartzen. Horrek zesan nahi du, ezinezkoa dela? Bueno, ez, igual aldatzen baditugu zenbait gauza posible da, ez? Eta, bueno, nik bai nahi dudala ekarri Litzeko unibertsitateko ikerketa bat, aipatzen dutela, posible dela 2050erako bizitza duin bat lortzea mundu mailan, 60. hamarkadako kontsumoa eskuratuz. 4-11 megabatio ordu pertsona eta urteko. Lehen gure referentzia hori 10,8koa zen. Orduan hemen pixkatere galdera, ez? Nolakoa zen bizitza 60-70 hamarkadetan, bizikalitatea zegoen, justizia, berdintasuna. Eta gero ere pixkat, zertarako gauden prest, gizarte mailan, noraino gauden prest murrizteko gure energia kontsumo hori, zer egingo dugun ezinbestekoak diren kontsumo hoiei aurre egiteko, prest gaude ere inpaktu batzuk lokalizatzeko, prest gaude, bueno, aipatzea ere ikerketanen arabera jadanik instalatuta dagoen potentzia berriztagarriarekin posible dela 2 megabatio ordu lortzea pertsona eta urteko, osea, honen erdirare ja iritsi gaitezkela jadanik dagoen, instalatuta dagoen potentzia berriztagarriekin, artikulen honen arabera. Eta, bueno, galdera zaiena guztien artean, ez? Nola helduko garen gaur egungo eredu honetatik, desberdinkerian oinarritzen dena, hazkunde ekonomikoan oinarritzen dena, beste eredu posible batera, desazkunde batera, eta, bueno, guztientzako berdintasun batera, ez? Hemen jarri ditut neurri posible batzuk, ez naiz sartuko ja, igual gauza zehatzak dira eta utziko dut hor, eta orain eztabaida pizten bada, hor daukazue ere ikusteko nahi baduzue. Eta mila esker zuen arretagaitik, eta, bueno, eskerrik asko. Eseriko gara. Eskerrik asko zuri estitxu. Begiratu duzu erlojua eta prisa sartu zaizu, baina nik dut oso gustora egon garela, ez? Eta datu pilo bat eman dizkiguzula. Igual zientzietakoak ez garen ontzat ere oso baliagarriak direnak, ikusteko errezak direnak, eta, bueno, baina danok gara gizakiak azken finean eta badakigu zertaz ari zaren, ez? Ez dakit hor ardura ere hitza aipatu duzu. Norberak aztarna energetiko honetan ere hartu beharko lukeen ardura edo. Eta orain hori galdera, hausnarketa, orain tarte irekia daukagu, eskertuko genuke norbaitek zerbait kontatuko baligu, aber nola, ez
ez dakit nola jaso duen Estitxuren hitzaldi hau, edo besterik gabe, osea, komentarioren bat edo beste, ez da zertan izan behar galdera bat, ze ikusi dugu, galderak egon badaudela, eta erantzunak hor nonbait, ez? Orduan, zuen tartea da orain. Venga, momentu tensu hau pasako dugu. Nik ez badago galderarik igual botako diot nik galdera publikoari. Noski. Osea, ez dakit, niri gustatzen zait asko aipatu da ikerketa hori, ez? 70-70 hamarkadako kontsumoarena. Nolabait lasaitzen nau, ze batzutan hitz egiten dugunan honi buruz askotan ematen du ez dagoela soluziorik, goazela kolapsora, kriston katastrofera, eta batzutan jartzen dizkigutenean beste muga batzuk, esatea, 70-garren hamarkada, 60-garren hamarkada, pues igual bizi gintezke energia kontsumo horrekin, ez? Baina igual ere hemen ikusten dudala ere adineko jendea dagoela, ez dakit ere zuek nola hartzen duzuen datu hori, osea, zuek ere nola bizi izan zenuten garai hori, nola bizi duzuen gaur egungoa, ez dakit. Nik uste dut posible dela, osea, hogei praka ordez izan lau praka edo kotxe bat pertsonako, kotxe bat familiako, edo, posible da. Baina nik uste dut jendeak orokorrean ez duela nahi. Osea, guztiok nahi dugu gehiago, eta gehiago, eta gehiago, eta agian, gainera, herrialde garatuenean egin dezakegu pixkat atzera agian, baina hori, garapenean dauden herrietan horiek behar dute eta eskubidea daukate askoz gehiago izateko. Orduan, nik ez dut bat ere erraz ikusten gainera, osea, individu bakoitzak bere egitekoak prest ez dago eta beti eskatzen diegu gobernuei, enpresei, baina enpresek eta gobernuek ez dute egingo gu prest ez garena, edo. Zuk nolabait ere, eta honi lotuta nik egiten duen hausnarketa da hau, karo, sistema baten barruan gauden heinean, ez? Sistema kapitalistaren barruan gauden heinean danok nahi dugu gehiago, ez? Gainera ematen du hori dela ongizatea, ez? Gehiago izatea, gehiago produzitzea. Orduan, klaro, hor badago olako borobil bizioso bat, esango genuke, nola atera, zein da norberaren ardura individu bezala, eta zenbateraino alda dezakegun sistema, ez da? Zuk eman duzun datu horrekin, errekale horrekoarekin, pixkat esan duzu, aztarna hortxe dago, eta grafiketan ikusi dugu, eta baldin eta autogestioaren alde ekologikoa eta jasangarri aldera lan egiten duen auzo oso batek olako portzentajeak baldin baditu grafika batean, zer da egin behar duguna? Baldin badago gaudeia mentalizatua horretarako eta hala eta guztiz ere zaila da, ez gaitezen ez da ere eskorrak izan, eta bultatuko naiz, zirkulo horretara, eta zuk esan duzu Estitxu, 60 eta 70 hamarkadetan posible izan zela, eta horretara doala, ez? Hazkunde hori edo garapen hori, 2050 ailegatzen baldin bagara, ojala ikus dezagun, baina 60 aipatzen dugu, 60-garren hamarkada, 70-garren hamarkada. Nik enuen bizi izan, baina esaten duzu, horregongo ziren gaizki pasatzen, faltaku zitzaien, ez? Ze mentalitate daukagun batzutan falta zaigunarekin, ez? Nahi dugula gehiago eta bai, egia esan ikusten duzu
lehenaldia eta etorkizuna, eta hori da hobesten dena, energetikoki, eta, bueno, bai, niri pixkat buruak ez da egiten dit, ez? Atzera egitea, eredu, etorkizuneko eredu jasangarri edo bati begira. Bai, duela gutxi entzun nion Jabo Pizarros hori, da, bueno, kazetaria da eta Errekale Horreko bizilagun ohia da, eta irratian entzun nion behin esan zuela, Errekale Hor dagoela beste auzo batzuk baino urrutiago Gasteizetik, baina etorkizunetik hurbilago dagoela. Eta oso hori zitzaidan. Bai, eta gero hor ere, aipatzen duzu azkenan sistema honek sortzen dizkigun beharrak guztioi, eta niri ere Errekale Horreko konparazioarekin ere etortzen zaitez, azkenan Errekale Horreko perfila ere bada perfil bat askok lanaldi partzialeko lanak dituztela, soldata baxuagoak dituztela, baina igual ez dituzte kanpoko munduan dauden beste behar batzuk, ez? Kanpoko munduan ere itotzen gaituztenak eta azkenean, kanpoko munduan superrelevantea da, osea, lavadora bat jarri behar duzu jadeia, ez duzu denborarik beste edozein momentutan jartzeko, edo behar dugu dena askoz inmediatoagoki eta askoz efizienteago, nola baita esatearren, baina igual ere, desaskunde bat planteatuta edo, ere izan liteke, ez, zure denboraren jabeago zara, eta igual beste behar mota batzuk ere gutxiago behar dituzu, eta horregaitik ere lehen aipatu dut pixkat imaginario hori aldatzearena, eta ikustea gauza batzuk agian alde batera utzi behar ditugula, baina zer eskuratu ezakegun, ez? Orain ere dago oso modan lau eguneko astearen kontua, eta izan daitezke pausuak ere igual agian horretara hurbiltzeko edo ez dakit. Edo zer gauza, konpartitu dezakezue. Edo ez dakit, estitxuren ibilbidearen inguruan ere izan daiteke, kuriositatea baldin badukazue, zertan ari den egun, edo zein den zure hurrengo erronka, edo zer. Nik nahi nukena da eskertu halako ekimenak, ez? Nolabait ikusten ari da zientziatik datorren diskurtso hau ez dela horren beste entzuten edabidetan, bakarrik irakasle batzuen partetik, eta guztiok honetaz ohartzen ez garen bitartean, nik uste politikariek ez dutela zer egingo, lehen aipatu duzuen bezala. Orduan, ez dakit, egin behar duguna da zabaldu zientziak dizkion gauzak, egia da, hor zure aldamenean egongo balitz, Josuion imaz bat edo olako batek, ez dakit zuk botatakoak nola hartuko lituzkeen edo ze esango lukeen, ez dakit. Eta nik uste guztiok jabe izan behar garela diskurtso honetaz, nolabait haiei hitz egiten duten bakoitzean isil jarazteko, ez dakit. Eta, hori, izugarri interesgarria iruditu zait, eta oso zentzuzkoak esan dituzun gauza gehienak. Gehienak ez guztia, jode. Bai, egia da, estitxu hori eskertu behar dizugula, eta uste dut danok ados egon gaitezkela honetan, nik nire buruare aurkeztu dut zientziatik, fisikatik, zenbakietatik oso urrun eta batzutan ekonomiatik, ez? Baina, danok bizi gara planeta honetan, eta azkenean ekonomia etxekoa bada ere badakigu zer den. Orduan, oso gizartera ekarri duzu zure ezagutza hori guztia, bisualki ere eskertu dugu, ez? Ematen zenuen esplikazio hori guztia ere bai grafikatan ikustea, eta, hori, mezua zabaltzeko modu bat badela, eta azkenean guztiok baldin badakigu honen inguruan, edo ezagutza minimo bat baldin badaukagu, gero eztabaidarako edo aukera izango genukela, eta, etorriko zen norbaiti argudio egiteko, edo, ez? Ze batzutan ematen du defentsarako ere falta zaizkigula ezagutzak edo, baina bai, izan da
Bueno, nik behintzat asko gozatu dut, eta bai, benetan. Eta gero penaz, ikusi ditugunean oie guztia azkar pasatzen, zer esote duen kontatzeko ez ditxuk. Bueno, venga, azkenengo aukera, bestelan itxiko dugu hitzaldia, baina... Hor ikusten ditut, eta hori gustatzen zaizkit. Osea, 1970 itzultzea edo 70 itzultzea, ez zat hori erakargarri egiten, uste ordun ere poluzilu eta zeta handile zala, ez ginela bizi gauze batzutan hobeto, baina horrezateien gauzepai nik aurrea joko nuke, baina askoze gehiago xetuta gauzek, ez, eta sobran da honak enduta. Lehen uste dut astu intzaidala, ez duan hankarik sartzen orain, ez ditzu, baina zuk prologoren bat edo beste idatzi duzu, ez? Antonio Turielena, bere liburua Petrokalipsia euskaratu zen duela urtebete inguru, txalapartak argitaratu zuen, eta hitzaurrea idatzi egin. Idatzi zenuen, ez, hitzaurrea. Eta nola aipatu duzun Antonio Turiel, esango dugu hori ere aukeran nahi duenak irakurri, Petrokalipsia krisi energetiko globala nola ez dugun konponduko. Bere sinopsian horrela esaten du, inoiz ez gara krisi honetatik aterako, ez behintzat indarrean jarri dugun eskema ekonomiko eta sozial honen barruan. Hori aspalditik jakina zen arren ez dugu deus aldatu nahi izan, eta orain ezin izango da gehiago itxaron. Gurekin zen ondorioak biztan geratzen ari dira. Lehen esan dugu, aukera dagoela, ez dakit hau den ezkorra edo den errealista. Esaten duen hau, ez? Ezin izango ditugu aldatu ondorioak? Bueno, hortxe guztien dugu irekita. Zure hitzaldiak askorako eman du, nik uste dut hemen ere gerturatu zaretenek, eta hemen igual sartzen ari nez olako juizio batean, baina aldaketa baten aldeko espiritua izan dezakezuela, interesa behintzat bai, horregaitik gerturatu zarete, eskerrik asko benetan, eta ez ditzu Villamor, zuri baita ere. Eskerrik asko. Mila esker.